Kaixo, itxasopagoa ganaz eta arrasateko olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik eitzen dotzuet berba. Gaurko honetan, altxor distiratsua izeneko mai jolasa orkestu gura dotzuet. Mai jolas hau, 5 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarin artien jolasteko mai jolasa da. Beste batzutan ez bezala, kasu honetan gaur injouena izan daia jolaserako elementu danak atara eta jolaserako prestatuen ditugu. Ja, montaje danaia ikusten dozen moruen ja, enge dau. Orduen jarraixen, azalduko dotzuet jolaseko elementu bakoitza zein dan eta pixkat nola antolatu behar den jolasa. Jolasan tapietarra batik enduko eta azalduko dotzuet ze elementu daukoen. Alde batetik badauko dragoi haitxe izango dana, beste alde batetik harribitxi handiak txandan bakoitzean erabili beharko ditugunak. Beste baldetik dauko jolas taula honetan ertz bakoitzi dragoi kume bat. Eta jokalari horreitako bakoitza izango da dragoi kume bat. Hasieran papela banatuko ditu, bakoitzak aukeratuko da, nik hause. Eta azkenik erdixen dauko altxorra. Altxor distiratsua harribitxi pila batez osatuta dagoena ikusten duzuen bezala, baina zer gertatzen da izotzesko mendi batek eusten dauela. Bai? Eta jokalari bakoitzan helburua zein da? Altxor horretako harribitxi ahalik eta gehien lortzea. Baina horretarako, izotzezko mendi hori urtu biharra daukogu. Lehen esan duten bezala, jolas honen helburue, dragoikume bakoitzak, ahalik eta harribitxi gehien lortzea da. Eta horretarako, txandaka, sugarra botaz, izotzezko mendi hori urketan saiatu bideo. Zer gertatzen da? Dragoikumiek ondiok nahiko etxikitsu ediela, eta ez daukiela nahiko enjar, izotzezko mendi hori urketako. Eta horretarako, dragoi haiten laguntasune bide daue. Jolasan dinamika hobeto ulertzeko txanda baten azalpena ingo dugu. Lehenengo eta behin jokalari bakoitzak inbarko dauena da harribitxi handi bat aukeratu. Horrek zer esan gure dau. Izotzezko mendi horretan ustai bat urtzen danean, jausten dien harribitxi horrein artean kolero horretakoak hartuko dituen. Pentsau, jokalari honek aukeratzen dauela harribitxi berdea eta ipiniko dau bere aurrekaldian. Beste honako jokalari honek aukeratuko dau, adibidez, harribitxi morea eta bere aurrekaldian ipiniko dau. Hirugarren jokalari honek harribitxi gorria aukeratuko dau eta azkenengo jokalari honek, pentsau, harribitxi urdina aukeratuko dauela. Zer da oinin barko dauena? Dragoi haitxakin batera, sugarra bota eta izotzezko mendi hori urtu eta lehengoko erastuna kendu. Dragoi kumedanei laguntza eskatuko dotzau eta dragoi haitxa bebai eta danon ninjerrak batuko dugu sugarra bota eta ustaiak entzeko. Prest? Badoiata. Jokalari hau izan da lehen aukeratzen harribitxia, orduan bera izango da ustaiak kenduko dauena, ja urtu dalako, eta gorutza kenduko da. Behin izotzezko mendiko ustaia urtu dauenean, jokalari bakoitza aukeraketan ordenan arabera hasiko da bere koloriai dagokizun harribitxiak hartzen. Berdea hasiko da, hau izan dalako lehena ordena honetan, eta kasu honetan ez da harribitxi berderik jausita zelaira. Orduan honek ez da hartuko ezer. Urrengoko jokalaria morea izan da, eta kasu honetan harribitxi more guztiak jaso beharko ditu eta bere aurrekaldian ipini. Urrengoko jokalarixak harribitxi gorriak aukeratu ditu eta biztan dauzen danak hartuko ditu. Azkenengo jokalari honek harribitxi kolore urdinekoak aukeratu ditu, bakarra dago, eta bere aurrekaldian ipiniko ditu. Eta zer gertatzen da hemen dauzen horiekin, inok ez dauen ez aukeratu, sumendira botako diela hemengo zulotxuetatik. Lehengoko txandiai, lehengoko erronda honei akaberia emuteko, jokalari bakoitzak aukeratu dauen harribitxi handi honek entregabingo die, eta bigarren txandiei hasiko emungotzeu hasieria. Bigarren txanda honetan, urrengoko jokalarixa izango da, azten dena elegiruten ze koloretako harribitxigatik jolastuko dauen, pentsau, jokalari honek, kasu honetan, kusiko dago hortik goitxik, zintzuk izango dien, gehixen ikusten dien harribitxixak, ze koloretakoak eta zango da. Kasu honetan, berdian alde ingo dut, Beste honek, horixen alde. Beste honek, zaukera dauz, urdina. Eta beste honek, pentsau, horrixea. Eta behin aukerazketien joanean, jokalari honek dragoi haitxa aukeratuko dago, hartuko dago eskuen hobeto esan da,
beste dragoi kumiei laguntasuna eskatukutze, eta barriro, garra bota eta erastunak kenduko dugu. Eta behin garra botatakoan, izotzezko mendi hori urtuaz joango da, eta lehenengoko erastunak kenduko dugu. Bat, bi, da. Baina harribitxia jauzita, harribitxien banaketea egingo aukeraketa ordenan arabera. Lelena berdia izen da, eta kolore berdeko harribitxi guztiak hartu beharko ditu, eta bere aurrekaldean jarri, kasu honetan bi dauz. Urrengo, horixe izen da jokalaria, eta hemen baduko harribitxi hori bat, hemen beste bat, bere aurrekaldean jarriko dago. Jokalari honek kolore urdinekoak aukeratu ditu barriro be, beraz, bat, bi eta hiru. Eta azken jokalari honek gorrixek aukeratu ditu eta ez da bat bez jauzi, ez dau jasoko. Barriro be, jolas taulan soberan geratzen dien harribitxiak, ez die inondako, eta kobazulora sartuko die zulotxuetatik. Txandaka jolastuko dugu, jokalari bakoitza bere ordenan jarraituta, izotzezko mendi horren ustai guztiak urtu eta harribitxi guztiak jaso edota izotzezko mendi horretatik urten artean. Bai? Hor amaituko da jolasa eta kontaketia ekingo dutzegu. Amaieran kontaketia ekiteko, jokalari bakoitzak bere aurrekaldian batu dituen harribitxi danak hartu eta zenbatu inbarko ditu. Eta zein izango da jolas honetan irabazle? Berez, harribitxi gehien lortzen dauen jokalarixa izango da irabazlea. Orduan badakigu dragoikume bakoitzak zenbat harribitxi lortu dituen, baina akorretan basarie, harribitxi batzuk jolasian ziar kobazulura jauztezien, ezta? Aregibe konta hoin biko ditugu. Eta ikusi beharko dugu, ia jokalari batek baete daukon, kobazuluen baino harribitxi geixen. Geixau, hobeto esan da. Kasu horretan jokalari hori izango da irabazlea. Baina kobazuluen jokalari bakoitzak baino harribitxi geixau baldin badauz, kobazuloko ugazaba izango da irabazlea. Eta galderia da, zein da kobazuloko ugazaba? Hasieratik taulan euki duguna presente, dragoi aike. Hauxe da altxor diztiratxua mai jolasa, familixan zein lagun artean jolasteko mai jolas divertigarri bat, eta izan estetikoki oso ikusgarria eta oso atsegina dana, beraz, jolastera gonbidatzen zaituet.